Baionan gaude, Begoña. Lapurdi ederra. Bai, Lapurdiko hiriburuan. Eta ez gaude kasualitatez hemen. Izan ere, lehen aipatu dugun Donostiako erresidentzia hartatik, andereñoak ateratzen ziren Euskal Herrian barna, han-hemenka ikastolak sortzeko. Eta handik ateratako baten istorioak zerikusi zuzena du Baionarekin. Eta merezi duen historia da gainera. Donostiako erresidentziako lehen belaunaldiko kide izan zen Libe Goñi. Urte batzuetara, sehaskaren sorburua izanen zen ikastola jarri zuen martxan. Libe, zu Nafarroa garaikoa zara sortzez, Gipuzkoara joandakoa gero, eta azkenean lapur tartua. Era bat! Iruña nintzen ikasketak egiten aurre buruzko gauz batzuk nahi nituen ikasi, eta gero hortik ama etorri zitzaidan, eta jantzian aldeintzan hemendik, eta hori jakinda, etorri nintzen Donibane Loitzunerat. Polizia ibili zen. Poliziak etorri ziren etxerat. Maite genuen euskera, maite genuen kantatzea, maite genuen txuri berdetak horri jaztera. Eta ikurrin batzuk egiterat, baina hori gara jartan zen, tekatu mortala handia. Hola zen. Hola zen. Iratzartu ginen, edo beldurraren gainetik joan ginen. Eta horren ikastolak muntatu behar ziren toki guztietan. Pentsatzen bai genuen ikastolak euskara salbatuko zuela. Eta 79 Donibana etorri nintzen amarekin. Eta aurkitu zenuen Donibane Loitzunen espero zenuena zen? Ez. Ez da erresa. Nere ideia zen ikastolak badira Gipuzkoan, hemen ere egin dezagun ikastola bat. Baina hemengo jendeak ez dute euskaldun sentimenturik. Edo batzutan lotzatzen ziren hainbeste, amatxi batzuk ezagutu nituen bere hilobari ezin mintzatu euskeraz. Zertarako balio du euskera. Lehenengo aukera, hurbildu zitzaizunean, Argitxu Nobli anderea. Bere gizona Lazaro Arandia zendu dena gaurko egunean, amezketakoa. Gizon horrek izan zian olako egunez etorriko nahi zure bila ostegun batez. Etzen azaldu. Orduan nik familia nuen Parisen, Donibane Loitzunen eko triste nintzen. Gaueko behatzetan hartu behar nuen, horretortzen da Lazaro, barkatu Libe, baina atzo ezinezkoa zen zure gana etortzea. Hemen txartela badia, ni banua Pariserat. Eta esaten egiten duzu nahi duzuna. Ez nuen aukerarik, maleta hartu, nire txartelatu. Eta? Baionara etorri nintzen, ez nuen aukerarik. Nola joango nintzen Pariserat, jakinda jende batzuk nire beharra izango zutela. Zen posible? Bueno, orduan Argitxuren etxean hasi zinen. Argitxuk zabaldu zidanatean, ez zekien nor nintzen. Bere gelan, bere aurrikilan lo egiten nuen, jaten nuen, 24 ordu, etxe hartan nintzen. Nola jakintzuten gainontzeko gurasoek eta aukera bazeukatela andereño batekin euskaraz ikasteko beraien aurrek? Bilkura bat izan zen garai hartan, batzuk nahi zuten kristau ikasbidea euskaraz eman bere aurrei, eta hor sartzen zaigu Mikel Muñoa. Mikel Muñoa joan zen bilkura hortarat, eta Mikel jaten du, kristau ikasbidea ongi da, baina nik ikastola bat nahiko nuke iparraldean. Eta Argitxu nire etxean bada andereño bat. Sehaska izena, nondik etorri zen, azalduko diguzu pixka bat? Nik uste dut Argitxuren ideia bat izan zela. Jakinda, hemengo estadu frantzesean, 6 urte arte aurra gelditzen altzirela etxean. Eta orduan hori zen, toki utxune hori Argitxuk bete zuen. Eta nola txipiak ziren, sehaska izena hortik heldu da. Saretzea hasi zen hortik eitzina, bai? Esan dut azkenean, sehaska sare bat. Lagunaren lagunak izan zen hor. 79an ni bakarri nintzen, ja 70ko baginen 3, 14 baginen Siberon ja. Osea, urtetik urtera, toki guztietatik etortzen ziren deia, gure herrian zergaitik ez, Kurtso hontan, 2019-2020 urtean, sehaskan, badira 32 ama ikastola, 4 bigarren hezkuntzakoak eta liseo bakarra.
Ikusi duzu, pertsona bakar baten apostua, jendea honitzen laguntzaz, azkenean bilakatu zen ikastola sare oso bat. Eta ez bakarrik Lapurdin, Baxe Nafarroan eta Zuberoan, Euskal Herri osoan baizik. Bai? Gerora, hori bai, erran beharra dago, ikastola guztiek ez zutela bide berbera hartu. 1970ko hezkuntza lege orokorrak ofizialtasunerako zirrikitu bat zabaldu zien Espainiar estatuaren baitako ikastolei, eta horretan aliatu nagusi bat izan zuten, Eliza. Ikastola gehienak ikastetxe erlijioso gisa erregistratu ziren. Barne eztabaidak ordea berehala azaleratu ziren. Eztabaida nagusiak gai hauen ingurukoak ziren: konfesionaltasuna, euskara batua eta apolitikotasuna. Eta halaxe iritsi ziren zatiketak ere. 1983an Eusko Legebiltzarrak onetsitako Euskal Eskola Publikoaren legea indarrean sartu zen, eta Euskal Autonomia Erkidegoko ikastolek sare publikora batu ala ez erabaki behar izan zuten. Ikasleen 40% biltzen zituzten ikastolak publifikatu ziren. Nafarroa garaian, egun, ikastetxe pribatu eta hitzartu izaera dute ikastolek foru komunitateko legeen arabera. Lapurdin, Nafarroa beherean eta Zuberoan euskara ez da hizkuntza ofizialtzat onartua, eta 1985 arte Frantziako gobernuak ez zituen ikastolak eskola gisa ere aintzat hartu. Beraz, neurri batean behintzat, ikastolak bakarrik ez, gaur egungo euskal eskola publiko asko garai hartako andereñoei zor dizkiego. Yesterday. Doinua dakizu, ezagutzen duzu, Beatlesena. Bai, noski, Beatlesena. Baina bitu ze garrantzitsua dien kasualidadeak bizitzan. Eta pentsa, John Lennon eta bere lagun batek espalute sortu taldea, Beatles taldea etzan existiduko musikaren historioan. O pentsau, Newton, egun horretan, leihotik begira zegoen. Eta zer ikusi zuen? Zagar bat erortzen. Kasualidade horri esker, grabedaden legea ezagutzen dugu. Mitikoa den musika talde bat, grabedaden legea, o tren bat ez hartzea. Kasualidadeak, momentuak bizitzan markatzen dute geroa. Eta keinu txikienak ondorio handiak dakartza.